Gaurko hitza da ospakizun. 730 hitz euskeraz. Horiek denak bildu ditu Maite Goñik duela 2 urte sortu zuen gaurko hitza ekimenean. Egunero euskal hiztegiko hitz bat aukeratu eta haren inguruko informazioa zabaltzen du Maitek, hainbat internautaren laguntzaz. Ekimenak bilakaera handia izan du 2 urteotan, komunitatearen ekarpenei esker. Bernan Goñi marrazkilariak ilustrazioak egiten ditu astean behin. Eta Estatu Batuetako jarraitzaile batek euskarazko hitzaren japonierazko ordaina ere sareratzen du Twitter bidez. Urte hurrena ospatzeko Maitek laguntza eskatu die lagunei. Kanal berezi bat ireki du YouTubeen, nahi dutenek haien hitza aukeratu eta bideoz azal dezaten. Ideiak oso harrera ona izan du eta dagoeneko 50 hitz aurki daitezke bertan. Eta zuek, animatuko zarete? Gaurko hitza dantza da. Andre Maderen, Andre Maderen!